proiektua kokatzen da Zizurkilen, mendian galduta, sare orokorrak ez dira iristen, eta hasiera batean gailurraz gain 4 pareta genezkan, orduan asmoa zen mantentzea eta barruan egurrezko etxetxo bat altxatzea. Sinpletasun erradikal bat erabili dugu eraikuntza hontan, eta 3 irizpide nagusi daude, uraren kudeaketa, material jasangarriak eta energia berriztagarriak erabiltzea. Ahaztutzen ari zaigu igual aurreko fasea, ez? Zen material erabiltzen ditugun pixkat eraikin horiek eraikitzeko, ez? Oraindik hormigoia, altzairua, aluminioa, motxila energetiko eta karbono motxila handia duten materialekin gabiltza, ez? Eta gure proiektutan egurra, kalamua, lastoa, kortxoa, zuntz naturalak eta horiekin ibiltzen geha, ez? Karea ezelako elementuekin. Eta nik uste hor jarri behar degula fokua. Bada karentzia baten edo ezintasun baten adierazgarri, ez? Badaude kode teknika betetzen duten proiektuen sariak, ez dago holakorik, ez? Porque danak onartzen dugu kode teknika bete egin behar dela, ez? Nik uste hemen saritzen dian irizpideak bada ordua gure eguneroko praktikan eraikin guztietan ikustekoak, ez? 20. mendea duela 25 urte pasatzen da, orduan bezala eraikitzen jarraitzen dugu aurrera begiratu gabe, ez? Eta nik uste erronkak eta abaguneak interesgarria dira, orduan bide honi jarraitu bergo honi proiektu guztietan, ez? Eta hortik abiatu.